Arratsaldeko 7:53 pronostikoak bete dituzte Zubizarretak eta Arangurenek eta 22 eta 21 irabazi diete Senar eta Ugartemendiari Donostiako Atano 3. pilotalekuan, Binakako B serie txapelketako, final laurdenetako ligaskako 3. jardunaldiko 3. partidan. Gogora ezagun aurreko jardunaldian bi bikote galdu egin zutela, batetik Zubizarretak eta Arangurenek ez zuten Peña eta Salaberriren aurka irabazterik izane Basaurin, eta bestetik Senarrek eta Ugartemendiak jipoi handixamarra jaso zuten, kasu honetan Amiano eta Eskirozen aurka Lizarran. Beraz, bi bikoteak puntu premian iritsi dira gaurko honetara, eta partida oso goraberatsua izan da. Hasieran batez ere Gorka Ugartemendiari kosta zaio asentatzea, Alkizarra deseroso ikusi dugu, egia da, pilotari altuera ematen eta atzeratzen behintzat bai, baina orokorrean zenbait pilotetan deseroso ikusi dugu, horren ondorioz ez du nabarmen nagusitzerik izan, eta horrek murriztu egin dizkio aukerak behinat Senarri, eta ondorioz alde handi xamarrarekin aurreratu dira, baina berehala erreakzionatu dute. Gorka Ugartemendia segituan hasi da nagusitzen, Aranguren gaur askoz hobeto ikusi dugu, aurreko bi partidetan bere mailatik oso behera ikusi genuen Aginagako atzelaria, baina gaur bikain aritu da, eta horren ondorioz defentsan ere asko jokatu du, Ugartemendiak dezentetan behartu baitu, baita Senarrek ere, biak ala biak kolpe luzeko pilotariak baitira, eta lehen etenaldira ez dira alde handiarekin iritsi, 12 eta 10, hor gainera nahiko azkar harrapatu dituzte markagailuan, naiz eta aldearekin joan diren Zubizarreta eta Aranguren irabazten, eta bigarren zatian orokorrean jokoaren ekimena Senar eta Ugartemendiarena izan da. Hemen bapatean Senar ikeragarri jokatzen hasi da, luze jotzen, partidaren ekimena berak hartu du, nola hala, eta batez ere partidaren fase honetan Zubizarretak asko sufritu du, ez baititu abagune garbiak izan, Ugartemendia erosoago aritu da, eta ondorioz 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldi horretara. Jada partida gogortzen ari zen, pixkanaka tantoak ere gogorrak, tikitaka bizikoak, baina bai behinat Senar eta bai Irei Zubizarreta oso fin ikusten ziren, bi ataundarrak, eta ondorioz pentsatzen genuen partida amaiera ere estua eta luzea joan zitekeela, eta alaxe izan da. Gero gainera Iraitz asmatzen hasi da, jada alambrearen gainean ia aritu dela esan daiteke, Iraiz Zubizarreta batez ere aurreko pilota horietan zenbaitetan Aranguren da kentzen, pixkanaka Aranguren ere geroz eta gehiago behartzen ari baitziren urdinak, eta ondorioz, arriskatze hori ongi atera zaio, Gorka Ugartemendiak ere pilota batzu galdu ditu, eta ondorioz 18 berdintzea lortu dute, 21 eta 20 aurreratu dira azkenerako Zubizarreta eta Aranguren, 20 horretan pilotaka da ikusgarria jo du Gorka Ugartemendiak, Arangurenek punpairez erantzuterik izan ez duena, eta azkenerako Ugartemendiari gora joan zaion pilota baten ondorioz. Zubizarreta eta Arangurenentzat izan da garaipena arnasa hartu dute Gipuzkoakoek, Ataungoak eta Aginagakoak behartzuten garaipen hau. Aurreko bi partidetan esan dugu, Aranguren bere mailatik oso bera, baina Irei Zubizarreta sartzen zenean eta aukerak zituenean ikusten zen jokatzeko zegoela, gaurkoa baina irabaztea lortu dute, larri, baina puntua eurena da, euren poltsikoan da, eta Senarrek eta Ugartemendiak berriz, bigarren porrota dute jarraian, eta hurrengo astean irabazi beharra daukate, ez baldin badute dinamika makur horretan, dinamika txar horretan sartu nahi. Gogoratu beraz, Zubizarretak eta Arangureneko 22, Senarrek eta Ugartemendiak 21, Donostian.